Kaixo, bigarren bideo honetan hitz egingo dugu mantenugailen inguruan. Beraz, lehenik eta behin jakin beharko dugu zer dira mantenugaiak. Mantenugaiak elikagaien osagaiak izango dira. Elikagaiak izango dira hauen nahasketa zehatzak. Hauek sailkatu egiten ditugu inorganiko eta organikotan. Mantenugai inorganikoak bi dira, ura eta gatz mineralak. Hauen ezaugarri nagusia da ez datozela bizidunetatik. Aurkitu alditugula bai bizidunetan, bai naturan aske. Lehenik ura. Urak funtzio ugari izango ditu gure gorputzean. Gure osagai nagusia izango da gainera. Gure gorputzaren 60-70% osatuko duelarik. Beraz, funtzio pila bat beteko ditu gure barruan. Besteak beste, garraioa, sustantzia ezberdinak garraiatuko baititu disolbaturik, erreakzio asko gertatzeko sustantziak disolbaturik egon behar dutelako, beraz, ura nahitaezkoa izango da. Eta beste hainbat, adibidez, lagundu egiten digu gorputzaren temperatura egonkor mantentzen, hondakinak kanporatzen, eta bar. Jatorria, esan bezala, izan daiteke elikagaietatik, adibidez laranjak ura asko daukate, edo zuzenean ura dan dezakegu. Kontua da, ura ez dela biziduna, edo bizidun batetik eratorria. Hau sartuko genuke erregulatzaileen taldean. Inorganikoen barne hurrengo taldea gatz mineralena izango da. Hauek bi taldetan banatuko ditugu. Kopuru handian daudenak eta kopuru txikian daudenak. Oligoelementu moduan ezagutzen ditugunak. Hauen funtzio nagusiak bi izango dira. Alde batetik egitura funtzioa, hezurrak eta hortzak osatuko dituzte besteak beste, eta guztioi esan digute noizbait esnea hartu behar dugula kaltzioa duelako eta hezurretarako ona delako, ezta? Kaltzioa gatz mineral bat da. Beste alde batetik, erregulazio funtzioa ere izango dute. Erreakzio askoren partaide izango dira gatz mineralak. Adibidez, neuronak elkarren artean komunikatzeko gatz mineralak erabiltzen dituzte. Jatorriaren aldetik, gatz mineralak inorganikoak dira. Beraz, ez datoz bizidun batetik. Ondorioz, naturan aurkitu alditugu aske. Adibiderik ohikoenak itsasoa eta gatzagak dira. Horrez gain, gatz mineralak ere aurkituko ditugu beste elikagaietan. Adibidez, fruitu lehorrak, algak, likaleak edo arrainetan. Kasu honetan, gatz mineral gehienak dinot, erregulatzaileak izango dira. Behin, ura eta gatz mineralak ikusita, joango gara mantenugai organikoak aztertzera. Mantenugai organikoak bai etorri behar dute bizidun batetik. Hau da, hauen ezaugarri nagusia. Gogoratu dena den, bizidunak ez direla soilik animaliak, landare jatorri zein fungi jatorrikoak ere bizidunak izango dira. Hori bai, edozein bizidun izan daiteke, baina ez ditugu aurkituko hauetatik kanpo. Prozesatu ez bada elikagaia, baina zer esan nahi du horrek? Adibidez, azukrea bai aurkitu egiten dugula aske, baina honen jatorria izango da erremolatza edo azukre kainabera, hau da, landareak. Beraz, elikagai hauek prozesatu egin dituzte azukrea lortzeko. Aurkitzen dugu azukrea aske? Bai, baina jatorria landare bat izango da. Hau da, bizidun bat. Mantenugai organikoen barruan beraz 4 talde ezberdinduko ditugu. Gluzido, lipido, proteinak eta vitaminak. Lehenengo taldea beraz, gluzidoak ikusiko ditugu. Gluzidoak edo karbohidrato ere deitzen zaie, ez zaitezte liatu honekin sinonimoak baitira. Gluzidoen barruan bi mota ezberdintzen ditugu, simple eta konplexuak. Bereziki ezberdinduko ditugu saporeagatik. Simpleak sapore gozoa izango dute, eta aurkitzen dira fruta eta barazkietan bereziki. Konplexuak ostera ez dute sapore gozorik, egongo dira lekale, tuberkulo eta zerealetan. Hauen funtzioa, epe laburrerako energia ematea izango da. Hau, erabili dezakegu zuzenean, adibidez gure garunak, etengabe erabiliko ditu gluzidoak lan egiteko. Edo erreserbak betetzeko erabili aldugu. Adibidez gure muskuluak. Gure muskuloetan erreserbak egongo dira, eta hauek uzten joango gara egunean zehar. Orduan gluzidoak hartzean, erreserbak bete egiten ditugu, beteta egoteko bada espada. Soberan egongo balira gluzidoak, gure gorputzak lipido bihurtuko ditu, eta horrela, erreserba beste mota bat izango dugu. Beraz, talde hau, argi eta garbi, energetikoa izango da. Organikoen barruan ikusiko dugun bigarren mantenugai taldea lipidoena izango da. Talde honen barruan ere bi azpitalde ezberdinduko ditugu. Olioak eta gantzak. Olioak landare jatorria dute. Oliba, eguzkilore oliba, aguakate oliba, palma oliba. Normalean likidoak izango dira gela temperaturan. Gantzak animalia jatorria dute. Hauen barruan urdaile, inguruina egon daitezke besteak beste. Hauek solidoak izaten dira gela temperaturan. Lipidoak askotarikoak dira,
eta funtzio asko betetzen dituzte gure gorputz barruan. Besteak beste, epe luzerako energia erreserba, hau da, lipidoetatik lortuko dugu energia, baina ez dugu erabiltzen zuzenean, baizik eta gorde egiten dugu gerorako. Egitura funtzioa, gure zeluletako mintza lipidoz osatuta dago, eta gu zelulaz osatuta gaudenez, gure gorputzaren egituraren parte garrantzitsua izango dira ere lipidoak. Eta azkenik funtzio regulatzailea. Hormona batzuk lipidoz osatuta daude. Gogoratu hormonen funtzioa gure gorputzean zehar mezuak bidaltzea dela, eta gero mezu hauek eragingo dutela erreakzioak gertatzea. Beraz, funtzio regulatzailea. Ikusi dugun bezala, nahitaezkoak dira hauek gure dietarako. Gauza ugari egiten dituztelako gure gorputzetan. Lipidoen taldekapena azkenik ez da erraza, ezin dugulako esan talde bakarrean daudenik. Ni 3 taldeen barruan sartuko nituzke, oso garrantzitsuak direlako 3-etan. Beraz, plastiko, energetiko eta erregulatzaileen barruan egongo dira nire ustez. Eta 3. taldea proteinena izango da. Proteinen barruan ez ditugu motak zehazten. Orokorrean ezberdintasun gutxi dagoelako hauen artean. Eta gogoratu proteinak lortu alditugula elikagai askorengandik, ez bakarrik animalietatik. Adibidez, lekaleak, frutu-lehorrak, arrautzak, esnea, izango dira proteina iturri vegetarianoak. Hori ez gain noski, arrain eta eragian ere aurkituko ditugu proteina asko. Hori bai, funtzio pila izango dituzte. Lehenik egitura funtzioa aipatuko dut, ezagunena delako. Guztiok entzun dugu muskulua garatzeko proteina jan behar ditugula, eta horrela da. Gure gorputzeko hainbat egitura sortzeko proteinak erabili behar ditugu. Horrez gain, ere izango dute funtzio regulatzailea. Batetik hormonak izan aldirelako, lipidoen kasuan bezala. Bestetik erreakzio asko ere egiten dituztelako gure gorputzetan. Aurreko ez gain, funtzio gehiago ere izango dituzte, adibidez, garraioa. Hemoglobina izeneko proteinak oxigenoa garraiatzen du odolean zehar. Edo, babesa, antigorputzak, gure gorputza babesten duen proteina bat izango da. Hauek, ze taldetan sartuko ditugu orduan? Plastiko eta regulatzaileen barne sartuko nituzkeni. Eta organikoen barruan, azken taldea bitaminena izango da. Talde honen barruan ezberdinduko ditugu hidrodisolbagarriak eta lipodisolbagarriak. Hidrodisolbagarriak uretan disolbatu egiten dira, beraz, gabezia izateko aukera gehiago daukagu, txisaren bidez kanporatu egiten ditugulako. Lipodisolbagarriak lipidoetan baino ez dira disolbatzen. Kasu honetan gehiegizko kopurua izatea errazagoa da, metatzea errazagoa delako. Vitaminak kopuru zehatzean izan behar ditugu gure gorputzean, ez gehiegi, ez gutxiegi. Horregatik dieta orekatua izatea garrantzitsua da. Zer sartu beharko genuke dieta orekatu batean? Hurrengo bideoan azalduko dizuet. Dena den, vitaminak aurkituko ditugu, ia elikagai guztietan kopuru ezberdinean. Funtzioaren aldetik, hauek erreakzio kimikoak gertatzea errazten dute, edo erreakzio kimikoak egiten dituzte. Beraz, hauen taldea erregulatzaileen taldea izango da. Hauek izan dira mantenugai guztiak, inorganiko zein organikoak. Jakin nahi baduzue nola konbinatu dieta orekatu baten barre, ez galdu hurrengo bideoa.